Gustatzen zait galdera hau egitea, ba, kirol minoritarioetan zaudetelako. Kirolari profesionala sentitzen zara? Oso pozik bizi naiz, egia esateko. Parranda onena nun, Diego? Ez dakit, niri beti asko gustatzen zaizkit Hernaniko San Juanak. Asko haserretzen zarete? Bikote guztietan eta erlazio guztietan daude gorabeherak, ez da? Ni ezin naiz asko haserretu, bera da, ni Rion gainera Brasilen izan da, bueno, ni flipatzen neon, horko mundu horrekin, baina bai badago salseoa. Azkenean guk egin behar duguna da show handi bat egin, jendia erakarri, esku honekin daukat pixkat zaila. Orduan, ba, bueno, me toca con la mala. Momentu emozionala izan zen, aita negarrez zeon eta nei gutxi falta zitzaidan. Nik ondo ikusi zaitut. Bai? Bai. Match podcasta. Kirolarien beste aldea. Basque Team Fundazioak babestutako saioa. Iñigo Llopis Sanz. Ongi etorri gurera, Iñigo. Aupa, kaixo, eskerrik asko. Bueno, badakizu zenbat kosta zaigun elkarrizketa hau lotzia? Agenda bete-betea daukazu, eh? Bai, entrenamendu asko dazkagu denboraldian zehar, eta bueno, zaila izan da leku bat aurkitzea. Badakizu hau ez dela kirol elkarrizketa ohiko bat izango. Badakit, abisatu didazu eta ja, prest nago. Oso ondo. Ba, lehenengo gauza berezia guztiekin egiten dugun ba, protokolo berdina izaten da Match podcastera etorri zara, eta guk eskaintzen dizuegu ba, 10etako edo merienda gisa te matxa bat probatzea. Vale. Edan duzu? Probatu duzu inoiz edari berezi hau? Bai, aurten Japonen egon naiz oporretan, eta probatu dugu. Bai. Elkarrekin egin dugu oin sukaldean. Bai, nik egin dudana lehendabiziko aldia izan da. Osea que, a ber zer moduz atera zaidan. Probatuko dugu? Bai. Venga, ba, topa, ia gustatzen zaizun. A ber, a ber. Ondo dago, ondo dago. Bai? Bai. Ni nahiago nahet izotzakin, pixka freskoago, baina goxo Edateko goxo modukoa? dago. Bai. Zuk aurretik probatuta zeukena, zeneukena baino hobea edo... A ber, diferente, ez? Osea, Japonen oporretan hartzen baduzu, aia, ez? Beste ambiente batekin, desberdin nabaritzea. Oso ondo. Bueno, ikusten duzu edaria bai, hau edan lasai, saio guztian zehar, hortxe izango duzu, eta janaria ere bai. Fruta pixkat, pintxo batzuk, eta fruitu lehorra. Denetik, bai, oso ondo. Zerbait jango duzu edo... Oain ez, pixka bat. Pixka beranduago? Bai. Ze puntutaraino da garrantzitsua zure, egunerokoan elikaduraren kontua? Bueno, ba, oso garrantzitsua da, ez? Azkenean, ordu asko pasatzen ditugu uretan kirola egiten, beraz, energia asko gastatze deu eta ondo jan behar deu, ez? Eta bai, ba, bueno, 2019 denboralditik, ba, bueno, hasi nintzen, Ainhoa Ayerdirekin, nutrizionista bat, eta bueno, berak pazientzia askorekin baita ere, ba, bueno, pixkanaka, hasi gea hobetzen, ba hori, ze gauza jan, eta geroz eta gauza gehiago probatu, nik ez nuen gaizki jaten, zentzuan ez nuen, ez dakit, hamburguesa asko jaten, txutxe asko jaten, ez? Ez nuen zentzu horretan mierda asko jaten, baina beti jaten nuen, ba hori, arroza, oilaskoa, makarroiak, ez? Eta hori egunero, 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 azkenean, ba, bueno, pixka bat aldatu behar genuen hor, ez dakit, entsalada gehiago sartu, pure gehiago sartu, arraia baita ere, orduan, ba, bueno, pixkanaka hasi naiz, bueno, ja urte asko dira, hasi naiz denetik jaten, eta baita ere, ba, nire kirolean maila, ba, igo egin dut, eta elikadurak, ba, garrantzia handia izan du. Gaur dultzerik eta ez dizut jarri. Holako kapritxorik badaukazu, Iñigo, esan gura dut, astean, behin, birritan... Bai, larun Larun batetan, bai. Bai, gustatzen zait, helatua Larun batetan jatea. libre, ezta? Hoi da, bai. Bai, bueno, goizetan entrenatzen deu, gero, normal bazkaldu, eta bai, afaria, ba, ez dakit lagunekin edo atea, hamburguesa bat jatea, baita ere helatua, orduan, ba, bueno, hoi da gure pixka, gure momentua. Komentatu dizut hasiera hasieratik hau ez dela kirol elkarrizketa normal bat izango, hemen beste kontu askotaz, hitz egiten dugu, eta besteak beste, ba, gure helburua da kirolarion beste aldea ezagutzea. Bai. Eta hortarako, ba, hainbat joku egiten ditugu, eta salseo pixkat ere bilatzen dugu. Vale. Prest zaude joku hauetan parte hartzeko? Bai. Venga, ba, goazen match jolasera. Egunero. Eguneko lehenengo jolasa eta lehenengo momentu tensoa edo alaia. Hori zuk erabakiko duzu, bale? Esan duzu prest zaudela match jolasean parte hartzeko, hemen abisatu dizut. Hau salseoa da. Hau joku da, jolas bat da, eta nahi duguna da pertsona ezberdinekin liatuko zinen edo ez jakitea. Bale. Bale? Goazen lehenengo hautagaia ikustera. Jon Kareaga aktibista eta eduki sortzailea da. 27 urte, 30 kilometrotara daukazu. Jon Kareagakin, Iñigo, match bai edo ez, lio baterako edo harreman baterako. Ez. Tipo, begira, ze gorputz daukan. Bai, indartsu dago. Indartsu dago, eh? Baina ez. Beraz, garbi daukazu ez, ezta? Bai, garbi. Venga, ba Jon Kareagarekin ez dago matchik. Bigarren pertsonaia, ezaguna. Izaro Andrés, 31 urte, musikaria, 2 kilometrotara, nahiko gertu daukazu. Izaro Andresekin, Iñigo, kasu hipotetiko baten, match bai edo ez? Ez. Ez? Ez, ez da ere. Ideia garbiak dituzu, eh? Bai, azkar mozten duzu hemen. Bai. Oso ondo, oso ondo. Eguneko hirugarren hautagaia, Jon Plazaola, 43 urte, aktorea, begira ze dotorea, bere bizarrakin, 56 kilometrotara. Ez da ere. Oso garbi daukazu, hemen pentsatu ez duzu egiten. Bai, ni maiteminduta nago, orduan, bai. A ber zein bidaltzen diazun, eta ikusiko dugu. Bueno, venga, ba, hemen joko hontan ez nauzu gaizki utzi, eh? Venga, baten batekin behintzat liatu edo zerbait baiezko esan beharko didazu. Venga, laugarren hautagaia hortxe. Venga, bai, hemen bai. Harrapatu nauzu, bai. Naia Zudaire. Bai. 21 urte, igerilaria. Igerilaria, hoi da. 11 kilometrotara. Match bai edo ez? Zubietan dago, bai. Bai, match daukagu. Oso ondo, oso ondo. Bai. Vale. Bueno, eskerrak, eh? Lehenengo hiruretan azkar esan didazu ezetz, baina Bai. Menos mal ezetz esan dudala. Bestela, baina, bueno, hau joku bada, eh? Joku bada, ondo pasatzeko joku bada, baina, bueno, proban jartzen zaituztegu, a ber, nola erantzuten duzuen. Gainditu den nik uste. Oso ondo. Venga, pixkat, nahi duguna da jarraian, Iñigo, zure perfila gehiago ezagutu. Nolako haurra zen, Iñigo? Bueno, ba, nik uste dut beti oso alaia izan naizela, beti gustatu zait kirola egitea, lagunekin jolastea, ez? Justo urte horietan, ba, bai, eskuagatik eta hankagatik, ba, bueno, ebakuntza asko eduki nituen txikia nintzenean. Berez, oain 2 behatz dazkat, baina hirurekin jaio nintzen, eta erdikoak kendu zidaten, ba, bueno, pintza egiteko, gauzak hartu ahal izateko, eta gero eskuineko hanka, ba, pixkat motxagoa daukat, orduan, ba, bueno, txikia nintzenean, ba, ebakuntza asko egin zidaten, hanka hori luzatzen saiatzeko, baina azkenean, ba, erosoena da, ba, protesisakin ibiltzea, eta niretzat onena da. Eta bueno, bai batzutan, ba, bueno, pixkat, gauza ematen ziala, ez, protesisa erakustea edo galtza motxetan ibiltzea, jendiak asko bidatzen duelako, baina bueno, gero ja pixkat, azitzen zeanean, ba, ikustezu, ez duela jola, eta bueno, igual ez badute inoiz ikusi holako hanka bat, ba, normala dela baita ere ikustea, eta bueno, garrantzitsua dela, ba, ikustea eta normalizatzea, ba, bueno, elbarritasuna daukaten pertsonak. Besteak beste gaur egun igerilari moduan ezagutzen zaitugu, baina Iñigo, futbolaria ere izan zen bere haurtzaroan, ezta? Bai, azkenean, bueno, ba, ni, elbarritasuna eduki edo ez eduki, ba, gustatzen zitzaidana zan, nire lagunekin jolastia, batez ere futbolea, eta bueno, gehien gustatzen zitzaidana zan atezaina izatea. Azkenean, nire aita atezainen entrenatzailea da, baita ere protesisakin korrika egitea, ba, bueno, nire lagunei baino pixka gehiago gustatzen zitzaidan, eta atezain bezala oso trebea nintzen. Orduan, ba, bueno, hor jolasten nun, eta egia esan asko gustatzen zitzaidan. Oker ez baldin banago iristen da momentu bat, 11 urte zenituela, Bai. Oker baldin banabil zuzendu, eh? Bai, hortik 11 izango zen, urterekin, futbola utzi behar izan zenuen, ez da? Bai, a ber, azkenean, egun batean, atezain bezala jolasten, ba, bueno, lagun batek, baloi bat erdiratu zuen, ni, atera egin nintzen, ba, despeje bat egitea, eta aurrelariak nire beste lagun ziala, ba, justo nire, eskuin elbarritasuna dakan hankean erori zian, femurra hautsi nun, ba, justo belaunatik oso gertu, eta bueno, ebakuntza bat egin behar izan zidaten, eta Hasieran hasi nintzen igeriketa egokitua egiten, aitaren lagun batengatik, eta bueno, gero nola lehiatzea beti asko gustatu zitzaidanez, ba, bueno, probatu nun eta azkenean uretan geratu nintzen. Aipatu dugu pixkat zure gaztaroa nolakoa izan zan, iristen da momentu bat, nun igeriketa mundua probatzen hasten zaren, eta zuk aipatu didazu. Probatu errehabilitaziorako, lehiatzen hasi urte hortan, eta ja, estatu mailan nabarmentzen hasi zinen. Bai, egon zan, bueno, urte horretan, uste izan zala 2010ean, Espainiako txapelketa bat Madrilen, ba, haur txikientzako, eta bueno, baita ere, kirol egokituan, Ikerren Beitia nire beste laguna, beragatik hasi nintzen pixkat mundu horretan igeri egiten, eta ni izan ginen, Euskaditik gindoazenak, ba hori, elbarritasun batekin, eta egia esan oso ondo pasa genuen, gero baita ere, bere taldean sartu nintzen, konportan, eta bueno, pixkanaka, geroz eta gehiago entrenatzen. eta gainea Richard hori be geneukagun taldean, paralimpikoa, 16, uste eta 16 diala domi paralimpikorekin. Orduan, ba, bueno, bere eredu izan da, ba, beti hitz egiten zen joku paralimpikoetaz, eta azkenean, ba, ni ere joan nintzen. Pentsatzen dut Euskal Herrian eta konkretuki zuk Donostian etxean bertan holako erreferente bat izateak asko lagunduko zizula, ezta? Bai, azkenean Richard, ez bakarrik bere ereduarekin, ez, berak lortu dituen gauza guztiengatik, azkenean gero, ni konportan sartu nintzanean, ba, Richard beti egon da ez nirekin bakarrik, denekin, ume guztiekin, ba, oso pendiente, ba, irakasteko, ez? Nola entrenatu behar da, nola jan behar da, nola, ze izaerak eduki, ba, piszinatik kanpo baita ere, ez? Azkenean Richard izan da oso oso profesionala, horrela lortu ditu hainbeste domin, eta gainea denei erakutsi die nola egin behar diren gauzak. Orduan, ba, bueno, berak ere erru asko daka nire arrakastetan. Esan daiteke zure erreferente nagusia izan daitekeela kirolean? Bai. Azkenean, taldean, bueno, baita ere geneukan, Ana Rubio, Ander Romarate, ez, joku paralimpikoetara joaten, orain ni, bai Naia Zudaire baita ere. Orduan azkenean, hainbeste igerilari jutea, ez, Gipuzkoatik, ba, Richard egon da hainbeste urtetan, goi mailako kirolean, ba, bueno, Richardek erru asko daka, ez, igeriketa egokituak maila hori edukitzeko. Elkarrizketa batean irakurri dut eta asko gustatu zitzaidan, Isak Pousada dala zure eskuin besoa, ezta? Zure eskuin besoa eta gero berak dio zutaz, langilea eta oso umila zarela. Zuk zer esango zenuke berataz? Berataz, bera ere oso langilea dala. Azkenean, ba, bueno, ez bakarrik orain, urtero egon da nirekin, nahiz eta dominik esatea, ba, bueno, beti egon da lan egiteko prest, laguntzeko prest beti, eta bueno, azkenean orain, ba, bai urte oso politak ari geala bizitzen elkarrekin, gauza politengatik burrukan, baina bueno, urte asko dira elkarrekin, eta ja, pues bueno, nik uste dut aita baino gehiago ikusten dudala, fijo, osea que, bai, nire eskuineko besoa, bai. Asko haserretzen zarete? Bikote guztietan eta erlazio guztietan daude gorabeherak, ez da? Ni ezin naiz asko haserretu, bera da jefea, bera da entrenatzailea, orduan, ba, bueno, ni gauzak gaizki egiten ditudanean bea haserretzen da nirekin, eta ni, ba, bueno, agachar cabeza eta uretan jarraitzea. Nolakoa da zure aste bat? Badakit danak direla desberdinak, eh? Bueno. Txapelketa baldin badago, ez baldin badago, segun ze kargekin zabiltzen, baina, atseden egunik egoten da goi mailako igerile baten agendan? Bai, nik normalian igandetan deskantsatzen dut, aste normalak izaten dira, ba, bueno, astelehenetik larunbatera goizian entrenatu, 2 ordu igerilekuan, handik atera eta gimnasiora joan, eta gero segun denboraldiko ze fasean gauden, ba, 1, 2, 3 edo 4 sesio sartzen ditugu baita ere arratsaldez. Aurten 3 sartu ditugu, baina bai, adibidez Pariseko jokuak prestatzerako garaian, ba, bueno, apiriletik iraileraino, astean 4 aldiz egiten genuen, doble sesioa, eta gero txapelketak baldin bazauden edo kontzentrazioak, ba, are eta gehiago entrenatzen genuen. Oso ondo, igerilaria, zure gaztaroa ere ezagutu dugu, elikadurari buruz ere hitz egin dugu, eta kontatu behar didazu, Iñigo, musika kontuetan daukazun zaletasun hau. Bai, bueno. Gustatzen zaizu musika, ez da? Bai, gustatzen zait. Friki samarra zara? Bueno, ez dut uste izatea friki, ez? Viniloetan Bai, entzuten duzu musika, ez da? Bai, Hori gustatzen gaur egun, bueno, joera bada, baina ez du jende askok egiten. Bai, gustatzen zait, ez? Azkenia, bueno, nola baita ere gimnasioan edo etxean nagoen momentutan, ba, bueno, beti nago musika entzuten, ez? Ta orduan, ba, bueno, etxean tokadisko zahar bat geneukagun, eta bueno, hola hasi nintzen, ba, bueno, disko batzuk erosten, baita ere nire osabak disko asko eman zizkidan, eta bueno, hor egon ginen elkar entzuten. Eta baita ere gustatzen zait asko, ba, rock and rolla. Zer entzuten duzu? Batez ere Iron Maiden, egia esan. Iron Maiden, AC/DC, ez, ba, bueno, talde horiek asko gustatzen zaizkit. Baina, bueno, egia esan, denetik gustatzen zait, eh? Osea, ez naiz oso itxia musika zentzuan. Osea, denetik entzuten dut eta beti daude momentuak, ba, musika bat edo beste bat entzuteko. Parranderoa bai, edo ez? Oain gutxillo. Lehen, ba, 17, 18 urterekin, bai, gehiago ateratzen nintzala, baina, bueno, gero azkenean, hainbeste entrenatzen, ba, bueno, farra pixka bat utzi behar izan dugu, eta oain bai, ahal dudanean ateatzen naizela, baina ia oporrak dazkadanean eta bi edo hiru aldiz ateatzen naizenean, ja gorputzak eskatzen di deskantzatzea, eta nahiago nahi pixka deskantzatu. Parranda onena nun, Iñigo? Pff, ez dakit, niri beti asko gustatzen zaizkit Hernaniko San Juanak. Ez San Ferminak, ez Donostiko... Bai, San Ferminetan ere egon naiz, Donostiko jaietan baita ere, baina ez dakit, azkenean nire familia Hernanikoa da, eta beti hor, ez dakit, beste zeo zer dakate. Oso ondo, oso ondo. Bueno, berriro aldatuko dugu, eh? Hemen etengabe aldatzen goaz, eta uste duzu komunikabideetan eta gizartean 4 urtean behin bakarrik kaso egiten dizuegula, edo nola ikusten duzu errealitate hau? Bueno, nik uste dut, pixkanaka egoera hobetzen ari dala, baita ere garrantzitsua da, igeriketa egokitua geroz eta bueno, ez igeriketa bakarrik, kirol egokitua geroz eta profesionalagoa dala. Orduan, ba, bueno, pixkat, hedabideen konfiantza eukita eta baita ere guk, ba, ez, hori guztia itzultzen, ez? Azkenean guk egin behar duguna da, show handi bat egin, jendia erakarri, eta nik uste dut horrekin, ba, bueno, pelota geroz eta handiagoa ari dela egiten, eta azkenean geroz eta gehiago hitz egiten da gutaz. Bai, normala da, urte olimpiko edo paralimpiko batian, ba, bueno, gehiago hitz egitea, azkenean, zita garrantzitsu handi bat dago, eta normala da asko hitz egitea, baina adibidez, 2023an munduko txapelduna izan nintzela, ba, baita ere asko hitz egin zan, domina horretaz, ez? Orduan, ba, bueno, eskertuta beti hedabideek egiten duten lanagatik, eta ni hor nago saiatzen, ba, bueno, geroz eta txapelketak, geroz eta erakargarriak egiteko. Hau ere askotan galdetzen dizuet eta gustatzen zait galdera hau egitea, ba, kirol minoritarioetan, zaudetelako. Kirolari profesionala sentitzen zara? Bai. Bai, sentitzen naiz. Baldintza guztiak dira profesionala zure egunerokoan. Bai, egia da, dakagula, igual dominak ez badituzula lortzen, ba, bueno, eskaloia asko jaisten dala, azkenian guk, gainera Euskadin egonda, basket teamen sortea daukagu, beti, kirola asko laguntzen du kirolai, baina bai askotan nabaritzen dala, ez? Dominen burrukan baldin bazaude, ba, bueno, badituzula diru sarrerak, baina laugarren izan da, bueno, baina bosgarrenetik behera baldin bazoaz, ba, bueno, ja ez daukazu hainbeste laguntza, ordu berdinak sartu behar dituzu entrenatzeko, mundialera sailkatzeko, jokuetara sailkatzeko, eta azkenean berdina zara, lan berdina egitezu, eta de repente, ba, bueno, ez duzu hainbeste laguntza jasotzen, ez? Orduan, ba, bueno, bai hortan nik uste dut hobetu egin behar dugula, baina, bueno, hala ere lehen esan dudan bezala, ba, baita ere gure lana da ikustea denok, ez bakarrik dominak irabazten dutenek, denok geala profesionalak eta merezi dugula laguntza hori eta ziur nago lortuko dugula. Uste duzu gizartea, politikariak, kirol mundua dauden eragileak justuak direla, justuak garela kirol egokituarekin? Ez dakit, justuak Baldintza onak dituzue, bai entrenatzeko, bai, Bai. soldatetan, bai zuen, eguneroko Bai. dinamika hori aurrera eramateko, edo gehiago behar duzue. Nik pentsatzen dudana hoi da, nik oain dominak lortzen dituela,. Oso ondo nago, oso laguntza asko jasotzen ditut nire karreran zentratzeko, baina bai taldekide batzuk daudela, ez? Ba, igual bat-batean, hoi da, hirugarren postu batetik bosgarrenera pasatzen diala, segundu batean, eta azkenean igual ezin dute hainbeste dedikatu, ez? Eta orduan, ba, bueno, pena bat da. Azkenean, ba, bueno, ja, helduago egiten zarenean, ba, ja hasi behar zerala beste lan bat bilatzen, ba, bizi ahal izateko. Eta, bueno, hoi da pixkat, ez, falta zaiguna, baina, bueno, geroz eta gehiago ari da apostoa egiten kirol egokituagatik, orduan, ba, bueno, hor saiatu behar gara burrukan. Zu 100% zaude kirolean, ez da? Bai, baita ere ikasten ari naiz, baina, bueno, nire helburu printzipala kirola da. Eta ikasketatan zer ari zara egiten? Oain magisteritza ari naiz ikasten, lehen hezkuntza. Etorkizun batean hor ikusten duzu, hor irudikatzen duzu zure burua? Bai, egia esan, bueno, lehendabizi ikasi nun integrazio sozialeko goi mailako gradu bat, eta bueno, batez ere hori ez, elbarritasunaren munduan, ba, bueno, elbarritasuna normalizatzeko, eta baita ere nola hori lortzeko puntu garrantzitsu bat, ba, umeak dianez, ba, bueno, magisteritza ikasten bai. Oso ondo, kirolera bueltatuko gara eta ja zuk aipatu duzun hitzordu garrantzitsu hortara. Paralimpiada dira zuen kasuan, Iñigo Llopisek hiru esperientzia ditu. Bai. Ontxe sartuko gara kirol arloan, baina lehenengo salseo pixka bat. Bila olimpikoan esaten da salseo asko egoten dela eta mugimendu asko egoten dela. Konfirmatzen didazu edo ez? Bai, konfirmatzen dizut. Bai, ez da? Bai. Salseo asko dago eta bai egia da Tokioko jokuetan ez zegoela salseo askorik, azkenean pandemia ondoren izan zan, eta bueno, ez geneukagun aukera asko, ez, ba, ateratzeko edo, baina bai Rion eta bai Parisen, bueno, ni Rion gainera Brasilen izan da, bueno, ni flipatzen neon, horko mundu horrekin, baina bai badago salseoa. Ja salseo kontuak eta alde batera utzita, bai. Paralimpiada bat, hitzordu garrantzitsu hau nolakoa da barrutik? Bueno, egia esan, asko impresionatzeu, ez? Zu beti kirolari bezala, beti amesten duzu, ez? Ba, joku batzuetara joatea, baina gero han zaudenean ikusten duzu, onenak daudela, munduko onenak, gero baita ere, ez duela zerikusirik ez Europako txapelketa edo munduko txapelketa batekin, jende asko joten da, piszinara nire kasuan, ba, frogak ikustera, baita ere, bila paralimpikoan, bizitako esperientziak, ba, oso desberdinak dira, eta egia esan oso esperientzia politak. Oso ondo, hiru paralimpiada eta agian bereziena azkenengoa izango zen, ezta? Bai. Hementxe ikusten dugun domina horregatik, eskatuko dizut, kaskoak jartzea, Iñigo. Momentu berezi hori gustatuko litzaidake zurekin partekatzea. Bai. Urtebete luze pasada ordutik, baina badakit momentu oso berezia izango zela zuretzat, eta hori suposatzen dut, eta nik nahi dutena da Parisko urre hori, hementxe ekarri duzun urrezko domina hori berriro be pixkat momentu hori Bizitzea. entzutea eta ia ze sentitzen dugun. Pues, Íñigo volando ya, comenzando esta final, en busca de esa medalla de oro. Ahí le vemos en esa submarina, Íñigo brutal. Tiene brutal, esa volando, calle cuatro ja hasieratik ondo hasi puede zinen. controlar perfectamente tanto Bai, la ja, como bueno, a goizean lehenena pasa nintzen, ta ondo, ilusioekin geunden. Goazen entzutera, ez? Zetik proba oso azkarra da, minutu bat pasa. Va a tener esa segunda vuelta que es espectacular. Kontatu nahi duzuna, eh? Los segundos 50 metros. Bai, amaitzako, bai, lasai. Pasa Pues primero, sale Íñigo, primero, vamos, Íñigo. 31-8 a seis 50eko pasea hau. Bai, pase ona, beti bigarren pasatzen nintzen, eta lehenen pasatzea lortu nun, orduan ondo hasi ginen. Japoniarrarekin, goazen entzutera amaiera. Nadador de Israel en la pelea por las medallas, Íñigo que se destaca, ahí están esos metros finales de Íñigo Llopis buscando esa medalla de oro, puede ser campeón paralímpico, lo va a ser, lo va a ser porque no le inquieta en absoluto Kubota, oro para Íñigo Llopis, sensacional. Íñigo, begira nola daukan. Bai. Oilo ipurdia. Eta nik ez nuen hori bizi. Nik kanpotik telebistan ikusi nuen da, ahí ba, Iñigo euskalduna, donostiarra, ze ilusioa. Zuk ze sentitzen duzu urtebete pasa danean Hau berriro be momentu errekuperatu dugun momentu hontan. Ba, bueno, oso harro ez, lortutakoaz, oso momentu polita izan zan. Asko entrenatu genuen, ez bakarrik urte horretan, ez, urte asko izan dira asko entrenatzen, eta bueno, momentu hori iritsi zan, urre bat borrokatzeko joku paralimpikoetan, eta bueno, gu pentsatzen genuen, ba, bueno, gauzak ondo egiten bagenitula, lortzeko aukera asko geneukala, eta oso zentratuta hoi egitea, eta azkenean lortu genuen, eta bueno, kriston poza izan zan, oso egun polita, eta ez dudala inoiz ahaztuko. Hori lepotik zintzilikatzen dizuten momentuan, nor etortzen zaizu burura? Ba, bueno, batez ere aita, Isak eta naia, ez? Azkenean, beraiekin hainbeste denbora pasa dugu elkarrekin, ez? Amets horien bila eta bueno, lortu genuen. Baita ere anekdota bezala, ba, bueno, ni domin guztitan beti domina hartzen dut, argazki bat atea, baina ez dut ezer arrarorik egiten, eta domin honekin lehendabiziko aldia izan zen, atea zitzaidala dominari muxu bat ematea. Ez diot domine bateri muxurik eman, baina honi bai, ez dakit, ba, atea egin zitzaidan, eta bueno, hor ikusten da, ba, beste zapore bat dakala. Momentu berezi hori errekuperatu dugu eta entzun dugu. Beste momentu bat be, badakit zuretzat oso berezia izan zela Bernabeun, omenaldi bat jaso zenuten, ezta? Bai, hoi da, bueno, hainbat kirolarik Parisen domina lortu genituenak, ba, bueno, ohorezko sakea egin genuen Bernabeun, egia esan oso momentu polita, azkenian hainbeste jenden aurrian egotea, kriston zelai handia, asko impresionatzen duela. Baita ere oso eskertuta Real Madrilekin, ba, bueno, ez ni bakarrik, ez, azkenean kirol egokitua mundu guztira erakusteagatik, guk egiten dugun lana errekonozitzeagatik, orduan oso eskertuta, eta gaina aita bankilloan egon da, ba, ez, puntu pertsonal hoi emate dizu, oso momentu emozionala izan zan. Aita negarrez zeon eta nei gutxi falta zitzaidan. Han azpian ikusi ginenean, ba, bueno, bai hasi zala urduri jartzen, ni baita ere, baina gero ni ez nun ikusi momentuan, ni nengoen, ba, justo lehenengoa izan nintzen, eta zelaira sartzerakoan Modric bera kapitaina joan zitzaizun, Bai. besarkada bat ematera. Bai, hoi da. Eta aita zeon, negarrez, eta aita pantailan agertzen zen baita ere negarrez, claro, ni ez nintzen konturatu, baita ere ni flipauta nengoen momentu hartan, baina bai, oso momentu polita. Venga, utzi guzu hola zapore onarekin, Iñigo. Domina hori lortu zenduenean, aipatu izen bat. Venga, nork zoriondu zintuen eta utzi gaitazu pixkat flipatuta. Bai, oso polita izan zala. Zeinekin txateatu zinen? Bueno, ni WhatsAppez askorekin, baina bai aitari bidali ziola mezu bat Zidanek. Ordu, ba, bueno, Zidane, ez, bai dala tipo berezi bat, oso, bueno, berak lortu duen guztia futboleko munduan, eta bueno, nahiz eta nire kontaktua ez eduki, ba, bueno, aitari bidaltzea mezu bat niri iristeko, ba, oso polita izan zan, eta gero baita ere, ba, bueno, egondako entrenatzaile guztiekin, ez, Ancelotti, Manol, Caparrós, beti egoten dira hor mezuak bidaltzen, eta beti oso pendiente. Bueno, gai alaiagoak edo pixkat joku batzuk egiten ditugu, baina momentu batzuetan serio ere jartzea komeni da. Eta zure kasuan pixkat aniztasun funtzionala, pixkat elbarritasunari buruz hitz egiten jarrita, kontaidazu zure esperientzia propiotik, eh? Zeintzuk dian egunerokoan pairatzen dituzuen injustiziarik handienak? Bueno, bai beti daudela estereotipo asko, ez? Edo, ez dakit, pentsamendu ezkor asko elbarritasunaren inguruan, baina, bueno, hoi da seguro ez dutelako elbarritasunko pertsonekin bizi edo momentuak bizi, eta azkenean nabari da, ez? Nire lagunek, ba, bueno, beti eduki dute nire irudia, ez, beraiekin jolasten, orduan, ba, bai zentzu horretan, ez, pixkat, irekiagoak diela, eta nabari da, eta beste batzuk igual ez dute inoiz ikusi pertsona bat, ba, protesis batekin, eta nahiz eta 20 piko urte edo, bueno, edo gehiago eduki, ba, oraindik flipatu egite dute holako hanka bat ikusten, ez? Zuk somatzen duzu edo inoiz holako begirada gogorrik jaso duzu kalean? Pentsatzen Bueno, dut baietz. begiradak bai, askotan, ez? Orduan, ba, bueno, beti, Ni saiatzen naiz ondo ikustea, ez? Batez ere haurrak dienean, hurbildu egiten naiz eta ea ikusi nahi duten hanka edo galderaren bat baldin badakaten azkenian haurrak dielako. Ez zaidana gustatzen da guraso askok umeei esaten diotela ez ikusteko edo mina daukadala edo ez, azkenean gauzak ez dira hola, nik ez daukat minik. Orduan, garrantzitsua da haurrei erakustea. Aniztasun badagoela bizitzan, ez da? Claro. Denak ez gara berdinak. Horregatik, orduan garrantzitsua da nire ustez erakustea, hanka bat txikiagoa dakatela eta orduan ibiltzeko protesi bat dakat. Punto. Oso ondo. Venga, baia elkarrizketa luzea egin dugu eta beste tarte bat hartuko dugu, eguneko bigarren jolasa egiteko. Euskal Herriko jai ezagunetako hainbat abesti jarriko dizkizut. Vale. Vale? Jaiaren izena, ze hiriburutan ospatzen den eta ze datetan, edo konkretuki ze hilabetetan egiten den asmatzea da kontua, bale? Vale. Venga, goazen lehenengo kantu hori entzutea. Nongoa da hau? Hau ez dakit. Seguro? A ber, goazen entzutera. A ber. Ez? Ez dakit, ez dut ezagutzen. Benetan? Benetan? A ber. Iñigo. Ez? Ez. Bale, ba, kendu egingo dugu. Marijaia? Marijaia, Bilbon. Bai, bueno, ez naiz asko egon, bai txikitan, baina bueno, ez Bueno, parranda gutxi egin dituzu zuk, eh? Bai, azkenean udara, Beti lehiatzen, denboraldiko momentu garrantzitsuena da, orduan, ez daukagu oso errex. Lehenengoa fallo, eh? Bilboko Bai. aste nagusia abuztuan egiten da, eta horixe esan, kantua. Bigarrena asmatuko duzu. A ber, posible da, bigarrena asmatzea. Hau bai. Errex. San Ferminak. Oso ondo, guazen. Bai. Jarri. Venga, abestuko dugu, eh? Abestu beharra baldin bada. Bai, hau bai. San Fermineta joan naiz, noizbehinka. Bai, ezta? Bai. Venga, San Ferminak. Jai polita, uztailak 7, Iruñan. Hori da. Oso ondo. Bai, venga. bai. Bigarrena bai, lehenengoa kale, eta hirugarrena ia asmatzen duzun. Hau bai, tamborrada. Errez. Bai, oso errez, oso errez. Zer sentitzen Bai, donostiarra izan da, normal. Donostiar bati oilo ipurdia jartzen zaio hau entzutean, edo ez? Bai, azkenean oso egun polita da hiri guztientzako. Ordu, beti jai eguna guztientzako eta egun osoa hor gaude danborrarekin. Aprobetxatzen duzu, egun hortan irtetzeko? Bai, saiatzen naiz. Beti, segun ze txapelketa daukagun gertu edo, batzutan tokatu izait etxean geratzea eta etxetik entzutea, ez, danborradak. Baina, bueno, ahal dugunean beti atatzen gea. San Sebastian eguna. Bai. Urtarrilean, ez da? Hoi da, urtarrilak 20. Ondo, Iñigo. Hirutik bi, eh? Baina Bueno. lehenengoa kale, eh? Bai. Hemen bate Bilbon lagunik badauzkazu? Bai, badauzkat. Haserretuko dira, eh? Bai, bueno, a ber, hurrengo denboraldia, uztailan amaitzen deun eta abuztuan joan naiteken. <laughs> Jarraian bai gustatuko litzaidake zure bizitzako, 26 urte esan didazu, ez da? 26 urte hauetako momentu onena zein izan den eta momentu txarrena zein izan den motzean aipatzea. Zein izan da Iñigo Llopisen bizitzako momenturik txarrena edo gogorrena? Nik uste dut momentu gogorrena izan zala, Riotik bueltan, hurrengo denboraldian, lesio bat eukin nun, elbarritasuneko hankean, azkenean, nire belauna baita ere, pixka diferentea da, ez? Eta, min asko nekan, rotula kanporaka mugitu zitzaidan, orduan, prozesu oso luzea izan zan, saiakuntza asko eduki genitun, ez? Orduan, azkenean, eduki nun ebakuntza txiki bat, gero beste ebakuntza bat pixka handiagoa, ez? Luzia. Baina, hoi izan zan momentu txarrena, ez? Azkenean, ezin izan nun ondo igeri egin, baita ere, egunerokotasunean ibiltzeko, min asko nekan, orduan, momentu gogorra izan zan, eta azkenean buelta eman genion. Nola? Ba, ebakuntza, pazientzia askokin, hoi izan zala okerrena, ez? Ez genekien ze ebakuntza egin, edo ze izango zen, onena niretzat, orduan, Urte eta pikoko prozesu bat izan zen, orduan oso luzia, eta bueno, azkenean ebakuntza batekin, ba, bueno, asmatu egin zuten medikuek, eta gero ja hortik aurrera, ba, erresago izan zen, ja bageneukan helburu bat, ez, nola rehabilitazioa egin, nola konpondu pixkanaka situazioa, eta ja hortik aurrera goraka. Oso ondo. Venga, eta goraka bide horretan, konta idazu zure bizitzako, ez kirol bizitzako, zure bizitzako momentu onena zein izan den. Momentu zehatz bat izan behar da. Ez que ni orain oso momentu onean nago. Osea, daramatzat 2-3 urte oso pozik, kirolean gauzak lortzen, egunerokotasunean oso lasai, oso pozik, gozatzen, orduan, beraz, oso pozik bizi naiz, egia esateko. Oso ondo, bai, ya está. Bi momentuak aipatuta bukatzera goiaz. Vale, ba, eskerrik asko. Ez dugu bukatu, Ah, ez dugu bukatu oraindik, ah, vale. Gogorrena dator. Bueno, a ver. Orain arte, zer moduzko elkarrizketa izan da? Ondo, Saioa, ondo. Ondo. Gogorra. Nik ondo ikusi zaitut. Bai? Bai. <laughs> Zu ere ondo zabiltza, eh? Bai. Ondo. Ba, oin, ea nola moldatzen garen Bai. saioko momenturik A ber, divertigarriena eta gogorrena den matx erronkan. Venga. Euskaberrek babestutako tartea. Euskaberreko arrautzak ditugu hemen, eta hemen saiatuko garena zurekin, gainontzeko guztiekin egin dugun moduan da, zure indarra eta zure abilezia neurtzea. Lehenengo abilezia jokoarekin hasiko gara, 30 segundu emango dizkizut, egositako arrautza bat zuritzen saiatzeko. Vale. Esku bakarrarekin hartu beharko da, eta saiatu beharko zara 30 segundu barruan, Vale, ba. guztiz zuritzen. Hola, ondo? Eta horrela ondo. Vale. Bueno, ni berez eskuina naiz, eh? Baina, claro, esku honekin daukat pixkat zaila. Orduan, ba, bueno, me toca con la mala. <laughs> Bueno, baina trebea zara, ezta? Bueno, ikusiko dugu. A ber, saiatuko gara. Bai. 3, 2, 1, aurrera! Hasi da Iñigo Llopis igerilaria sartu da igerilekuan. Ya está, rebentatu egin. Venga, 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 7, 8, 9. Sí, nola jarri dute. Venga, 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 Iñigo, 11, 12, 13, venga. Igerilekuan bezala trebe eta azkar aritu behar da hemen, 17, 18, 19, ere, epa, epa, hau ere ez dago ondo egosita, 22, 23, 24, 25, 26, 27, geldi! Nola? 26, 87, bueno. Bueno, indarra badakat, indarra bai, badakat. abilezia, hau abilezia da, eh? Zuritu duzu. Bai, bueno. Ontzat emango dugu, bale? Vale, vale. 26, 87. Ui, ui. Venga, kokatzen zara, hirugarren podiumera. Bueno, ez dago gaizki, ez dago gaizki. Keoni Lasaren aurretik. Ondo, ondo, ondo. 26, 87, eh? Gainditu duzu, 30 segundu barruan, eta gainera podiumera momentu honetan. Ondo, ondo. Erraza izan da? Ez. <laughs> Kostatu zait, kostatu zait. <laughs> Oso ondo. Eta orain zure indarra neurtu nahi dugu. Vale, ikusiko dugu. Arrautza normal bat eman, eta ia 30 segundutan arrautza hori hausteko gai zaren, bale? 3, 2, 1, venga! Hasi da erronka gure igerilariarentzat, eh? Dominak joku paralimpikoetan, baina indar aldetik 8, 9, 10, zaila ez da, venga. Bai, bai. Zer sentitzen da, Iñigo? Ezin dut, ezin Ezin da, baina hau zer da? Domina lortzea baino... Bai, zailagoa. Venga, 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 indarra, azken ahalegina. Venga, azken zuzengunean, 22, 23, bat, hori helmuga, venga, 25, 26, 27, 28, venga, azken ahalegin hori 9, listo! Iñigo, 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 hemen urrezko domina, baina indar aldetik Flojo, flojo. ez gara arrautza bat hausteko gai, eh? Zu? Ni aurkezlea naiz. Bueno, azkeneko saioan egin beharko duzu, ez? Zuk ere? Bueno, saiatuko naiz, saiatuko naiz. Ni momentuz kirolariak jartzen ditut proba, ze zuek goi mailako kirolariak zarete eta pentsatzen dut, jo, tope zaudetela fisikamente, eta ez zarete arrautza bat... Flojo, flojo. Bai, flojo, bai. Erronka bat gainditu duzu, bestia ez, baina oparia eramango duzu etxera. Euskaber arrautzak zuretzat dira. Niretzat, jo, mila esker. A ber etxian lortzen dudan, ja denbora gehiago daukat puskatzeko. Ah, etxean ze egingo duzu honekin? Probak egin edo kozinatu? Jan egingo dugu. Baina bueno, bat ingo dut, denbora jaisten dudan. Ah, bai, eh? Bai. 26, 87, eh? Ah, nik uste dut hobe dezakedala. Eta bestela ze egingo duzu? Oso arrautza onak dira, eh? Gosaltzeko, gustatzen zait. Así que jango ditut. Egosita? Bai. Bai, bai. Oso ondo, oso ondo. Eta beste bigarren oparia, kozinatzen jarraiketako. Ah, bueno, ondo, ondo. Joder, Kozinatzeko, Euskaberreko egurrezko Kutxaratxoa. Mila esker. Ez da ezer, zeuei, saiora etortzeagatik. Iñigo, ba... Plazer bat izan da. Zer moduz irteten zara gaurko saiotik? Ondo, ondo. Rato polita pasa dugu, así que contento. Desberdina? Bai. Kirolez ez du hainbeste hitz egin, osea que desberdina, bai, diferentia. Abisatu dizugu, hau zela kirol elkarrizketa bat. Abisatu zenidan, bai. Oso ondo, Iñigo, ba, plazer bat izan da, eh? Benetan zure pertsona, zure istorioa ezagutzea eta esandakoa, guzti esaten diet, mila esker gurera etortzeagatik, zorterik onena zuen helburuetarako, eta nahi duzunera arte, bostekoa. Bai, mila esker. Oso ondo, mila esker, Iñigo. Match podcasta. Kirolarien beste aldea.